Datuak eman ditu Ahaldun nagusiak. Azken 3 urteetan esan du Ahaldundiko ikuskaritza eta kudeaketa fiskalaren bitartez 376 milioi euro lortu dituztela Araban. Inbertsioak ere iragarri ditu. 257 milioi datozen 3 urteetan. Araba etorkizunerako prest dagoela esan du. Ziklo aldaketari aurre egiteko irteera posturik honetan gaude. Estatus politikoa ere izan du ahotan Javier de Andresek, eta Arabak ez dituela aldaketak buru makur onartuko jakinerazi du. Oposizioak dezepzio sartu du Ahaldun nagusiaren hitzaldia, eta guztiek faltan bota dute gaur El Mundo egunkariak dakarren salaketaren inguruko aipamena. Informazio horren arabera, 2003an bere emazteak ia 200.000 euroko ordainketak egin zituen 500 euroko biletetan etxea erosteko. Sí queremos reclamar absoluta transparencia y queremos reclamar al diputado general que dé explicaciones hoy mismo. Jeltzaleek, sozialistek, Ezker Batuak eta EH Bilduk azalpenak eskatu dizkiote. Ikusten badin bada diru metalikon asko egon zela, uste dugu agian hemen egon zirela Bárcenasen paperak. Eta erantzuna pasilloetan eman du Javier de Andresek. Que no es cierto. Y bueno, pues la forma de comprobarlo es que yo no he tenido nunca una inspección fiscal, ni jamás he tenido que pagar una sanción fiscal, con lo cual ez duela inoiz ikerketa edo zigor fiskali jasan esan du, eta hori frogatzeko Ahaldundiko ikuskaritza zerbitzuko txosten bat zabaldu du batzarkide eta kazetarien artean. Neurri legalak ere iragarri ditu El Mundoren aurka. En el que se aclara que, como dice aquí,